batean familia bat basorado atabitzen gaztaina. Zeurak alde gaztaina hauek gordu baina bat biztiek hori egia atu atu zule ogia aturrez bete bida eguzia begira jantzen txorikolita dago zeruan egan egan hori egia txori urdina nire txaketa ere berdina guazen atzera non daude urasoa galdera gana edut korizka etxera lehen urtitako hobie burrak bidean jan ditu uso mantzurrak ai amatzer eringo dugu guk mugiko rartu aldutuzuk ez kobertura baso barruan anaiare bat bilatzen ari dira gurasoa. Horren agoso nekatuta nire zehazin okituta pokari gozoa etxe hori txokolatezkoa dena dakatorne guztokoa txokolatea jaten asita edeki bere behar du. Zorgin etxetik atera eta bere etxera gonbidatuta sartu barrura zuek ez izan inongo duta hartu txokolate eta ura bio barrura sartuko gara gure ustez oso jadorra bada. Zorgin jase preso bazuen eta horreten esamen bihurtu zen anai maitea sartzea izan bela kaltea, baina zeola txokolatea. Txokolatea, jan lobitzeko, gozea dudanean zuiateko. Ez mesedez ez gazan larian, rezelekin nahi dudala joan, baina ez zindu, kariolan ez du lasko baitiku. Jateko falta zaizkizu batzuk, esan zoinan, askatzeko, tabiok elkarrekin jolazteko. Nik ere jolaztu nahiko nuke, baina sorginaren bizitruke, sorgin mesedez, biok egoteko zorionez, eta biok eliteko ies, zori ez urbat ateratzeko, eta gero etxera elegatzeko. Azkare ingo dut orain goan, azkare gongo gara kanpoan. Tengo zaskatu, mesedez patxada gero hartu, etxera bueltatzeko justu. Mesedez bete lagundu ezazu, kaioran erdian zabatu nautu. Kaiorazik aterako dizut, gero korrika ies egin zu. Joan hemen dit, ez arete joan guan pozit, niretzako lan egin baizik. Baina, gatele, trebe.